orain hurrengo atalean Endika eta Jone izango ditugu, biek elkarrekin azalduko dute kokapen sozioekonomikoa, bai? Lehenengo Endikak hartuko du hitza eta gero Jonek, bai? Endika ekonomialaria da eta EHUn irakaslea ere bada eta zuria da hitza, bai? Hemen dago. Beno, eskerrik asko. Saiatu naiz dinamiko izaten eta, aipatzearren, arratsaldean, gero landuko diren beste gaiak edo era sakonago batean aztertuko dute hemen planteatuko ditudan zenbait elementu eta gero Jonek ziurrenik asko hobeto eta sakonago landuko du planteamendu hau. Galdera da, zergatik igo, komentatu zidatenean, zergatik igo soldata, ez da, gutxiengo soldata Euskal Herri penintsularrean, ez da? Orduan, hor, lehenengo gauza da, bizitza ezberdina badira, bizitzeko erak, ez bakarrik bizitza kostu, baita ere bizitza kostuak, bizi moduak eta bar, zeratik ez dugu kontutan hartu, edo zeratik ez kontutan hartu lurraldea, aipatuko nuke honetan, ez da? Eta zigona, zapur bat, lehen hau, bai Isidrok eta Iñakik aipatu dute zenbat ibilbide historikoa, hemen zuzena esaltuko na 70ko markadan. Hor ematen da eraso handi bat lortzen ari diren mundu mailan, lortzen ari diren eskubide sozialen aurka, eta hor badago lana eta kapitalen arteko gatazka bat, eta eredu fordista hori beren mugetara altzen danean, kapitalismoak egiten duena da, zuzenean eraso bortitz bat, orden neoliberal hori ezartzeko. Zeren aurka, nik esango nuke, botere sindikalaren aurkako eraso bat. Eta hor, lanketak ugari dira, aztertu dute, Harvey, eta, ekonomilari, politikari edo politologo pilo batek landu dute kasu hori, eta hor badago eraso bat, botere sindikalaren aurka, kapitalaren partetik, eta gutxieneko soldata eraso horretan sartzen da. Horren aldenatzen duzen argudioak, normalean merkatuak epatu dugun moduan erregulatzen direla, badagoela oreka natural bat, eta olako ikuspuntu sasi tekniko edo ideologiko esango nukenik, atzan ideologia dagoelako, eta hori dela eta egiten dena da, merkatuak guztia erregulatu behar duela, eta soldatak beste merkatu bat da. Lan merkatua merkatua da. Orduan horregatik, mendebaldean, Europar mendebaldean, desmuntatzen da, eraso neoliberal honekin, eta ez ahaztu helburua da, irabaziak handitzea, punto. Ez da horrekarik lortzea. Gertatzen dena da, gutxieneko soldataren inguruan, badagoela urten zehar azterketa bat, eta beti izan da. Gutxieneko soldatek enplegua desustatzen dute. Hori izan da beti esan dana, eta, Espainiar mailan igo zanean gutxieneko soldata, egon zen ekonomila liberal bat, berizien ez dute esango, baina esan zuen, ez dakizen enpresa itziko zutela. Hori manda? Ez. Zeratik, hor daoz, Card, Angrist eta Invest, olako ekonomileriek hauek Nobel saria jaso zuten bere momentuan, aztertu zutela hainbat urtetan, gutxieneko soldaten ezarpena, eta ez egon evidentzia empirikorik, lan enplegua desustatzen zutela. Kasu batzuetan desustatzen zuten eta beste batzuetan ez. Orduan, honen aurkako edo oinarri ezarri izan garai horretan, eta evidentzia empirikoak esaten du ez dela horrela, ez duela enplegua desustatzen. Eta hortik, eratortzen da, bigarren planteamendu hau, gutxieneko soldata existitzen da, aplikatu daiteke, eta berez ez du enplegu hori desustatzen.
Eta zer gertatzen da beste marko batzuk aplikatzen baditugu. Eta hor dago lanaren esateko erakundeak edo OIT-ek planteatzen duena 1970ean, zeinan esaten du, zuzenean posible dela ezartzea lurralde mailako gutxireko soldata bat. Orduan, berez nazioarte mailan esateko erakunde bat ez dela oso prosindikala, baizik eta hor dagoela bitartekari moduan eta planteatzen du hori posible dela. Eta hori izan behar da euskarri logiko bat holako neurria planteatzeko. Zeratik ez? Lanek edo planteatzen du. Eta gero badago beste planteamendu bat dela orain dela gutxikoa, Europa zuzentaraua, eta hor aipatzen da nola gutxineko soldatak errealitate sozioekonomikoak kontutan hartu behar dituztela. Eta hori izan daiteke baita ere beste euskarri bat, holako neurri bat planteatzeko. Eta niregakoa da, zergatik hartu behar dugu estatu nazioa esparru moduan? Gutxieneko soldata, estatu nazio bat. Zergatik hartzen da hori? Noski, horren atzean, eta gure kasuen hartzen ari naz, Espainiar Erresumaren kasua, hor dago patronalaren interes batzuk, administrazio zentralaren interes batzuk, eta baita ere, estatu mailako duopolio sindikalaren interesa. Eredu honek egiten duena da privilegiatzea interlokutore hauek. Patronalak lortzen du, estatu mailan esain bat patronal, baina benen batuera negoziatzea, administrazio zentralak lortzen duena da, behirak izatea liderra edo planteatzen duena beste administrazio, tokiko administrazioak alderatuz, eta gero azkenak da duopolio sindikal hau. Eta hor bailoz aztertzen du eta esaten du, ezarri den negoziazio kolektibaren eredu eta eredu sindikalak estatu mailan egiten duena da duopolio hau privilegiatzea eta nortzuk marginatzea indartzu diren beste erakunde sindikal batzuk, baina askotan tokikoak direnak. Batzuk esan nazio mailakoak, hor beste eztabaida esaten da, zein da nazio maila hauentzako, baina hartzen badugu estatuaren markoa, lurralde mailako hainbat erakunde botetxoak izan daitezkenak eta horik marginatzea. Eta hori da eredu hau, gaur egun pairatzen dugun eredua saltzen duen arrazoi bat. Europar mailan baita ere gorantza saiatu zen beste gutxieneko soldata bat ezartzen, baina Europako gobernantza hain konplexo danez eta botere harremanak hor dauzenek ez da lortu. Hortik eratorri da lehen aipatu dudan Europar surzentarauak, zeinek esaten duena gutxieneko soldatak errealitate sozioekonomikoa kontutan hartu izan behar dutela. Eta zergatik planteatu lurralde mailako gutxieneko soldata bat. Hemen bi txosten hartu ditut oinarri moduan hartzeko, ez dira Euskal Herri mailakoak, estatu mailakoak dira, eta hemen egiten duena da, lehenengo da erosteko ahalmenaren parekotasunen presioetan neurtuta da. Presioak zelako neurria daukate leku bakoitzean, ezta? Eta hor mapan ikusten daitezken, gero eta gorri ilunago izan, presioak eta bizitza kostua gero handiagoa da, eta gero eta argiagoa izan, gero eta bizitza kostua gero eta murritzago da. Argi dau, nola bai Euskal Autonomia Erkidegoak eta Nafarroaren bizitza kostu asko saltuago da. Eta agertzen dira horrein bat lurralde, Madrid eta Katalunia dira estatu mailan bizitza mailak handia dutena, bizitza kostu handia dauketena, baina hor dago Euskal Autonomia Erkidegoan eta gero Nafarroan gero beherago. Hori izan daiteke, argudio bat esateko ezartzen ari den estatu mailako gutxieneko soldata ez da nahikoa bizitza kostu hori edukitzeko. Gero iturriak eta hori pasatuko dizkizuet zeuek pasatzeko. Eta hau da Espainiako bankuaren txosten bat, hau da 21ekoa, hemen ez dituzte kontutan hartzen ez Euskal Autonomia Erkidego eta Nafarroko datuak, ogasunak direla eta, baina bai hartzen du Espainian estatua bi lurraldeo kontutan hartu barik. Eta ikusten da nola tokiko presioen partetik badago alde bat hainbat lurralde eta Madrid eta Bartzelona artean. Azaltzen dela, hainbat elementu
alokairu eta etxe bizitza kostuak, baina badaude beste kostu batzuk handiago diranak. Ez daukate Ego Euskal Herriko daturik kasu honetan, baina nik aurreratzen dizuet, ziurrenik Madrin eta Bartzelonako parekoan egongo dira. Orduan, horrek egiten du, termino errealetan, gutxieneko soldata murriztea. Hemen, eta hau lanaren ekonomiko kideak, hau sakonki landu dute irratzaien, eta gero arratzaldeango dira beste batzuk hori esaltzen. Apaiatzen badugu zergatik sartu behar dugula, edo zergatik kontutan izan behar dugula bertoko baldintza sozioekonomikoak, hemen aipatu behar da, nori edo noren gainean, ze sektoren gainean daukan eragina gutxieneko soldata. Normalean, langile sektore zabalan bizi diren prekarioak. Hau da, gazteak, emakume eta migranteak. Eta aipatuko dut kasu bat, dela, hemen dagoena, da telemarketing sektorea. Telemarketing sektorean badauz, migrante pilo bat eta emakume pilo bat. Gazte, hortze da biltzate. Zer gertatzen ari da sektore horretan? Gaur egun, Espainiar mailako gutxieneko soldata lehenengo kategoria, basuena, gainditu du. Eta bigarrena harrapatuko du. Hori ja, Espainiar mailan bada, erakusgarri bat, nola, zelako erosalmenan deukon telemarketingeko sektoreak. Imagina ezazue, zelako eragina deukon sektore hauetan Euskal Herrian. Horretik, logikoa danez, hemengo bizitza kostuan dugu izan ez, eta olako sektoretan eragin positiboa izan ditzak, ez da? Eta gero, baita ere, lan hitzarmen askotan erreferentzi moduan erabiltzen da. Orduan, hor, harrapatzen badugu erreferentzia hori, eta handitzen badugu bizitza kostuetara doituz, egoera asko sobitoko litzateke. Eta, lehen aipatu duzuten moduan, badaude beste lurralde askotan, lurralde mailako gutxieneko soldata. Eta bukatzen juteko, hurbileko ikerketak, 3 aipatuko ditut, 2 dira Bartzelonako area metropolitanokoak, Zurinez eta Ramosek egin zuten ikerketa bat, ia posiblea zen, hango gutxieneko soldata bat ezartza tokikoa, eta esan zutenez, ez lukela egingo negatiboan enpleguan, baina bai era positibo batean, langile prekarioetan. Hori ondorioztatu zuten. Eta gero dago bat, hau orain dela gutxi irakurri du justo aste hauetan, eta Todolita López, haiek estetiko dira. Egiten dute azterketa bat, esanez, bai bada posible tokiko edo lurraldeko gutxieneko soldata batzuk ezartzea, baina mugak egon daitezke, batez be, askotan aipatu dira, deslokalizazioak edo enpresa izteak egon daitezkelak. Zer gertatzen da? Bi hau direla, ezarri baino lehenagoko ikerketak. Eta gero badago 21 bateko ikerketa bat estatu batuetan, aztertzen duena estatu batuetan, tokiko edo hirietako gutxieneko soldatak hainbat urteetan, uste direla 20 urteetan, eta hieren ondorio da, soldata batzuak igo zirela, eta enpleguan ez zuela eragin negatibo handirik izan. Eta hori bada, adibide, datuetan oinarritutako adibide bat, ez txosten bat eta bar. Orduan, bukatzen juteko. Hemen, aztertuko dira ekonomiaren partetik hainbat argudio, eztabaidak gero arratsaldean barkatu. Gero eguerdian, nire hau betzaten ja denbora guztian, bi fasetan. Eguerdian sindikatuek planteatuko dituzte euren proposamenak, zenbateko izan, nik ez nazartu atarlo honetan, irizpidetan, baina nire azken bi hausnarketak edo hemen usta gustatuko litzateke lehenko, hau dela kapital eta lanaren gatazkaren ondori bat. Eta hori argi izan behar da. Borroka bat dago atzean, eta gutxieneko soldata hau lortzeko, lurralde mailan lortzeko da gatazka bat, punto. Eta logikoa danez, patronalek bizitza kostua asumitu berdutela. Asumitu berdutela baita ere etxe bizitza kostua. Ez dela guztia edo administrazioan edo soldaten menpe geratu behar. Ezin dela da egin dumping sozial bat, haiek irabaziak eskuratuz, eta langileok haien irabaziak sortzen ditugu, baina
gero eta neurri handiago batean, dumping honekin bukatu behar dugu. Eta horretik plantatu behar dugu. Eta beste eztabaida bat, hau, ireki da, negoziazio kolektiboan, sindikatuen eta patronen arteko gatazka, uste baita ere, administrazioen esku hau zehaztea, badoka bere arriskuak. Azkenean delegazio bat egiten ari da langileen partetik, sindikatuen partetik, administrazioak, nor dago administrazioan, ze botere harremana dago, nola presionatzen da administrazioa. Eta uste hori baita ere landuko dela egunean zehar. Nire partetik honekin nikoa.